Orduan, asmo literari hori etorri zen gehiago nire belaunaderekin. Hau da, esatea idazten dut, nahi dudalako, eta literatura maite dudalako, eta ez dute salbatu behar euskera, eta ez dute ezer demostratu behar ez. Baina bada egia gure belaunaldian guztiok alfabetatu bere izan ginela, eta aldizuek, berez, ofizioz, daukazue alfabetazioa, eskolan egon zarete, ikastolan egon zarete euskeraz, aurretiko fase hori ez dozu behar izan, hizkuntzarekiko kontrol hori, ez? Bai, hori hola da, gero gaina kontestutik kontesturare pila bat aldatzea ez, eta iritzait nik bai eukietela euskararen aldeko kontestu bat asko lagundu itena, eta euskararekiko autu hau zerbait inkonstientia ere bihurtu dela. Eta igual, zure generazioan edo beste leku batetikan inbertzan euskararekiko autu hori eta aldarrikapen bat izatera ere iritsi dela. Gaur egun ere bada, eta agerian dago, baina kontestutik kontestura kontzientzia gehiago edo gutxio hartu berdan gai bat izan daiteke.